Asteartean, arratsaldeko 7:00 eman zitzaion hasiera Tolosako Triangulo plazatik Jokin Aranalde eta Aitor Zubillaga ieslariak estradiatzeko Espainiak eginiko euroagindu eskaera salatzeko manifestazioari. Herritar ugarik bat egin zuten martxarekin, euroagindurik ez, konponbide garaia da lelopean, eta Ibarrako plazan eman zitzaion amaiera. Ibai Iriarte, Tolosako alkatea, eta Jesus Mari Peñagarikano, Ibarrako alkatea besteak beste, bertan izan ziren, eta baita eskualdeko udaletxetako hainbat ordezkari ere. Atzo goizean, Paueko dei auzitegiko instrukzio ganberan, Aranalderen euroagindu eskaera izan zuten aztergai, eta Espainiak eginiko eskaeraren inguruan hartutako erabakia, irailaren 24 arte ezagutzera ez dela emango azaldu zuten. Espainiak Aranalderi bere alaba etan sartza leporatu zion, eta Amaia Rekalde abokatuak berriz, Mikel Euskudun presoak berak sartu zuela aitortu zuela adierazi zuen. Aranaldek EIPKaren garrantzian nabarmendu zuen epaiketan, eta ekainaren 15ko ekitaldian eginiko konponbide proposamena gogorarazi. Paueko epaiketan Tolosako eta Ibarrako alkateak izan ziren, eta hauetaz gain baita Hendaia eta Sarako hautetsiak ere. Babesa ematera, ieslarien kolektiboko hainbat lagun, Anaiz Funosas, Bake Bideako kidea, Jon Irazola, Labeko ordezkaria eta eskualdeko beste 30 bat lagun inguru ere joan ziren.